Atxalde on denei eta ongi etorriak denak laugarren silabako bigarren kanporaketarat. Siberua, Lapurdi eta Baxenabarreko bertsulari xapelketa honen bidez, Muskilditik hasi ginen ganden larun batean, silabaz silaba bertsuak osatzen. Herria eraikitzeko bide hori aspaldi abiatu zuen bertsolarien lagunak elkarteak, hainbat kultur elkarteekin batean. 1980an sorturik, 30 urtez elkartean lan egiten duten guztian lanaren fruitu ditugu, bertzeak bertze gaur egungo 31 bertso eskolak. Eta bide hortan ezkira bakarrik. Hala nola, gaur gurekin baititugu Euskal Herriko bertso eskolen ordezkariak. Zorionak denei. Bertso eskolen bidelagun izan nahi dute ere, gaurko saioan kantatuko duten 6 bertsulariek. Urrats bat gehituz gure herriaren ibiliari. Ona, zoin diren bertsulari horiek, zozketak erabaki ordenean. Batik Juzpei, Madi Sarasua, Sumai Murua, Maialen Arzaiuz, Miren Artetxe, eta Lur Renteria. Ezagun Miren Artetxek ez dela Miren Artetxe puntuatua izanen saioan. Eta hauek izanen dituzte beraz egin beharreko lanak. Binaka gaia emanik 3 bertsu 8ko handian. Binaka gaia emanik 3 bertsu 8ko txipian. Bakarka 2 punturi erantzun eta hitz bat emanik gehienez 5 puntuko bertsua. Eta kartzelan, binaka, gaia emanik 3 bertsu 10ko txipian. Saio denboran, 3 epaile hauek neurtuko dituzte bertsularien lanak. Erik Etxart, Beñat Zule eta Joaquin Agrega. Hauek erranik, sar gaiten beraz, saioan bertsulari bakotsaren agurra entzunez. Asto bat ez da neoiz ikusi, bihurtzen kurtsa zaldian, baina usaiak emaiten dako, kagaio almen handian. Horien gizan nahi nukenik, burutuene kantaldia, pastanik gabe eta txuku-txuku, badoa ibilaldia. Segiroa, segunduz segundu, ilusio ta naikeri mundu, mintzaira jostetaz eundu, gaur pestaren forma hartu du, hasia intzin irabazi dugu. Agatxalde ondenoi, presgira hasteko, gela berri hau ez da, itxura txarreko, herriko bersolari ginuen larreko, ta zer bersoa baino estreineguneko, ta zer bersoa baino estreineguneko.
Zer da bertsoa, ezti eztenezko hitza, edo norbaiten pentsa molde gogo itxa. Herri hau doinu hori da bertsolaritza, iparraldeko euskararen bero printza. Herri hau doinu hori da bertsolaritza, ta iraungo du kantuz baldin bagabiltza. Egun ta hemen kantatze hutsa, opari bat da neretzat, txapelketaren mamia janda, platerean utzi ertzak. Bertso eskolen besta, babes txikia ez da, ta kantatu nahi dut behintzat. Lagunak eta holtza gozatuz, zuei eskerta zuentzat. Lagunak eta holtza gozatuz, zuei eskerta zuentzat. Oroitut nola joaten ginen, autoan milap jangara, zure kantuen oiartzunatan, nere begien zijara, zirikatzaile lehenik puntukan, gero aipatuz silaba, lehen bertsoen isladan, gauk naizenaren islada, gauk naizenaren islada, naiz ezin naizen behiz itzuli, ez zurekin ta ez zertara, goza nahi nuke auto horretan, gozatzen nuen gixara.